Bienvenido para el uno que vengo de vuelta Minecraft soko beste saio batekin. Aldaketa txikitxo batzuk egin ditut etxean, bale? Orain erakutsiko dizuet. Hemen jarri dut teilatua, kendu dut lerro bat eta jarri dut kristalezkoa hau egin ahal izateko, bale? Zergatik, Minecrafta ez du detektatzen bloke batzuk bloke solidok balira bezala. Ordun, gertatzen dena da, bloke solida bada, blokeak, kutsak ezin dira ireki, baina ez baditu detektatzen bloke osoak bezala, adibidez kristala, hau egin daiteke, eta holan, nahiko gaibego goratzen zaigu, nahiko zabalago. Egon nahi saiatzen pataketak eta bar lortzea zombiak hiltzen, baina ez dut lortu momentuz. Barkatu. Eta esterik gabe, hasiko gara pixka bat animalien guneak egite pizkate bidetxoa prestatu egin dudala, baina zebez gehiago, burdinezko espata apurtzen ari zaigu. Ai. Listo. Primera. Gainera sortxo gutxi dizkigu. Zein ondo, gabil ondo. Joango gara nuntz, eta eso zerleri botako diogu. Ikusten duzunez ere, ja, hau nahiko haunditu eginda, nahiko txo. Baina, bueno, egitxo de momentuz badekogu. Hori hartuko ditugu, behar ditugun materialak, izango direra baiak, freimak ez, baiak, bateak baiekin, eta pentsatuz joango gara tokiak, non utzi ditudan, orain, eguraren tokian, hemen. Vale, usteo prestatu dut, momentuz. Ea nola egiten dugun. Vale, espero dut soberan izatea. Egin dute egur argiarekin, baina, bueno, nahiago dut gauza hauetarako egur argia erabiltza eta ez nire gustatzen zaidana normalen erabiltza. Orduan, ideia da egitea hemendik, animalien gunetxoa. Egin behar dira ardientzako egin behar dugu bat. Zerdakito lan adibidez. Oiontzako beste bat, behientzako beste bat, txerrientzako beste bat, asko daude, lasaitasunez joango gara. Ingo dugu aldeetara, hemendik eta hemendik igual idu edo lau, zenbat bloke egin ditugu lan hasi bote prontoan, bat, bi, gero atea eta gero bat, bi, iru, lau, bost, eta zei, bat, bi, atea, bat, bi, iru, lau, bost, eta zei, bat, bi, atea, bat, bi, hemen, eta gero, bat, bi, iru, lau, bost, eta zei. Eta hemen ja, hau, hemen itxiko litzateke. Vale, ondo, eta bestaldean, berdin, iru eta iru gutxo gora bera, izango dirateke hau saio oso lagur. Saiatuko gara animaliak lortzen edo. Ardiak, adibidez, txerriak, eta behiak, eta gero faltatuko lirateke utzi pentsatzen, oioak, atea, bat, bi, iru, bost, eta zei. Bat, oioak eta zei, gehiago ustut bat, bi, atea, bat, bi, iru, lau, bost, eta zei. Hemen, bat, bi, atea, bat, bi, iru, bost, eta zei. Epa, hemen, holan. Vale, gutxo gara bera, adibidez. Orduan, ez dut lau animali gutxienez daudela, hori fijo. Eta gero ez dakit zein gehiago azten dudan. Baten bat ez dut azten dudala, baina ez nago oso ziur. Ziur askizo zer aztuko dudala, baina bueno. Behar da bada zeloteak eta lakoak lortzen ditugunean, zeloteak atoak bilakatzen dira. Badon uste dut laurekin soberan dugula, baina bueno. Ingo ditugu lan soberan bada espada. Bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi eta zortzi. Bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi eta zortzi. Hortze. Gainera mendik baditugu txerriak eta animali batzuk, beraz, saiatuko gara lortzen be, erakartzen.
gure erreinuetara, gure lurraldetara. Pizkat nabil Estariarrekin ikututa eta lortu dugunez jende asko. Neu nahiko txodara matia jodiduta. Behar bada datorren astean holan jarraitzen badut medikuen enera joango naiz. Zer esaten didan, ez da normala 3 aste egotea estarri batekin kaskata. Kostatu egiten zait, ez pentsa nabil. Ez dut intxarto kalkulatu, Ez dut intxarto kalkulatu. Vale. Orduan, hartuko dut, ja igual itxango dut egunez bilakatzea. Batuko dut hemendik zeozer eramateko behiak eta barerak hartzeko. Vale. Gaineraren ja, behiak hemen baditugu, bai hasi algara aragia izaten, eta larrua be, egiteko frameak eta lakoak. Eta hori guretzako, baina, abantaiak dira, ardiak ere hemendik izatea abantaia izango da, egiteko ziurazki pixel arten bat egin barko dugu, hortik, bai edo bai. Iru, lau, bost, sei. Venga, primeran. Usten duzuna esan ditzen egin naiz janariarena, hori, animaliekin eta bar. Janariena hori, zera. Izango dut. Gariarena, animaliekin eta bar, jateko eta reproduzitzeko beharra egongo denez. Beharko dugulako. Besterik ez, ari da arrazoi nagusia, esan da. Momentu zeiekin sobran beku. Egiten den. Gau totala. Eta joaten garen zera. Animalien bila. Behar bada, aprobetxatuko dut batzuk ditu dala gehiago soberan. Ardiak, pizkat banatzeko, igual alde baten txuriak. Eta gero, aldetara eramateko, eta ja emateko ardiei tintak eta berezi bat, eta ja esateko ardiak, koloro hietakoak bakatik, horrelakoak inalditut, eta bar. Gainera behar izatekotan hau dituz joan algara, gero eta gehiago, beraz, primeran. Momentuz joango gara behien bila, behar bada, lan gehien emango digutelako. Tartek zoden batzuk, hor bat, gutxienez. Eta beste hortik ibili behar da, be. Beitu, kaixo. Janaria, ze ondo, ze gozo. Ze gozo. Baria. Hori da. Topta ematen zuen animalia, baina, ostia. Tundu naiz. Beitu, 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 beitu. Ondo, jarraitu. Jarrai nazazu. Torri. Sartu. Ondo, hori da. Listo. Behi bat lortu dugu. Orain behar dugu bigarreneko bat, behiak bere gauzak egin dezaten, eta behiku metxoak izaten azteko. A ver. Txup. Behi gehiago. Betu, hemen dago este bat. Hor dator. Guazen lagun. Behiak lortu dugula da. Torri, behitxo. Torri. Aitarekin etorri.
Hori da, oso ondo. Oso ondo. Gainera, esnea eta dana izango dugu ondoan, beraz. Hori be primeran. Handiz. Hemendik be. Ondo. Ondo doa, ondo doa, ondo goaz. Ondo goaz ja, bagaude, hemen, iaia, behitu beste ia konturatu da be. Hor begira. Begitara, begira. Begitara, begira. Ja beste sartzen dan. Bale, ingo dugu gozatxo bat, bale? Hau, hemen beste izango dugu. Torri. Txt, txo! Txo! Txt. Beitu. Beitu. Torri. Venga. Barrura biak. Hori da, primera. Ondo. Horrein romantikoa jarri eta, ala, lehenengo bikumea. Ze polita. Eta ja, honekin azten da gure behi faktoria. Gero horrerago, beriatuko dute egiteko restona lortzen dugunean. Beriatuko dute egiteko behi fabrika automatikoren bat, horrelako zeo zer. Bestela, hau pizkat laiante izan daiteke egunero janari emote animaliei. Gainadeko egun momentuz pizkat janari eskaziarekin. Arditxoak, txerritxoak. Arditxoa, grisa. Berdin, hau, guztiak tindatu ditzakegu, beraz. Etorri arditxo maitagarri hori, Hori da, etorli lagun, etorli. Etorri maitia, etorri. Eta nik joan. Uretan zan. Ondo, Gabilondo. Eta txerritxo hortek ikusi dut be. Beraz primeran. Zombiak entzuten dira. Venga, etorri hona, lagun. Arditxoa. Arditxoa. Venga, sartu. Hori da, primeran. Hor zauz, arrapata. Beste erdi baten bila. Beste animali bat. Beste arditxo bat gutxienez. Gero ja, suizidatu nahi bagara, gehiago lortuko ditugu lan. Baina momentuz, beste erdi bat topatzen badu, behitan daude arditxoak. Txuri bat eramango dut. Zaiatuko nahi zera maten, baina. Hemen igual, subitxo bat egin barko dugu. Bestela. Komplikatu egia izango da ardiaren txat bestela. Eta hau. Alik eta simplen egin bidea animalientzako hobeto, benetan. Egin kasu. Hortxe. Venga, arditxo. Arditxo. Betu untxiak ere, egia da, untxiak daude. Ostia, ikusten nola ja erdi... Ez que llega... Hemet animalizatzen ari dira. Non ja erdi gaztuta daukat dauden animali guztiak, osea, untxiak, saldixak, gero tipikoak, zapetikoak, baina. Orduan ja erdi gaztuta dakat dena. Vale, ondo. Etorri, etorri. Eta ni joan. Ondo. Venga. Ator, mutiletzera. Txerritxoa. Hortxe dago, txerritxo bat. Txerri uste dut ere aukaten zuela, ez dut ondo gogoratzen. Beitu. Beitu, Beitu. Txo. Txo. Beitu, janaria.
He hecho. Ah. Batzuta tenteltuta geratzen dira animaliak. Benetan. Ez zait, arrare duritzen begi horiekin ematen dutela birojoak direla. Bitu, ardiak inteligenteagoak dira, Osea... Venga, guazen txerriaren bila. Eta haitxon, emango diete jateari ardiei. Haiek ere umeak hasi daitezen izaten. Txum! Zeko loreko aterako da semea? Ez dut ikusi? Gris argia. Naztu ditu kolorak. Ze polita. Ze ondo. Gabilondo. Eta handa ikusi dugu este txarritxo bat, momentuz ondo. Nekin ja. Beitu txarritxo, txarritxo. Venga, guazen txarritxo. Guazen. Txerriak asenarioak dira, me kaguen. La óspera. Ez esta. Kaguen la leche. Orduan asenarioak bar ditugu txerrintzako. Hori bai putada. Alfia, a la rosa. Polita. A ver. Gaurko saioa egin da dugu lortutu animali batzuk. Hasi ditugu galtzen. Egun oia joaten ari da, gainera. Ez dakizen bat guazen, egia esan da. Konprobatuko momentotxo baten, bale? Orain arte. Ara, nindi pizkatxo bat denbora dekogula. Bueno, gutxi gora bera gaurko helburua egin dugu. Lortu dugu eskate zera. Han gauzak prestatuta pizkati ustea. Eta animali pare bat lortu ditugu erakartzea. Beraz, ondo. Gaua josten ari data. Vale, han pizkat arristatu behar izan nuen gehiago errastonako gunean, nengo dugu hor goitik, betik ez gura dagoelako, baina goitik arristapen desentetxo bat. Bueno, eta hor aurrerago jarriko ditugu argitxoak. Argitxo iratzoa, eskuan krizeioa, buruan txanoa, txiki txikia da niko magoa. Ai! Lertuta nago estarretik, Osea, benetan. Nago... Iaia... Eta pasan, orain pizkatu hobeto, baina pasan egunetan nengoen uste nuela hautsi gabe geratzen nintzela. Osea... Edan nuen... Litlo batur igual... Pare bat ordutan, horrelako zehozer, osea... Flipantea. Nago, azken aldi honetan nabil estarriarekin nahiko jodiduta. Ezura aski, medikura joatea izango dago berena, ea zer esaten didan mediku jauna. Bueno, Andrea, emakumea da nire medikua. Apai. Batuko dugu. Pizkat gehiago izateko. Eskaziaz izateko. Eta, honan, janarian dekogunez, animalei emoteko. Irula, bost, 6. Gaina, aztea haien artean ugalketa egiten. Ez dute egunero bat egin dezatela, behin egin dezaketela espana biltzartu. Txof. Txof. Amen. Eta, amen. Ez dut oso ondo egin, baina, bueno. Está perfecto, neu bezala, ez naiz perfecto. Baina, nahiko ondo geratu da. Vale. Orain jatera animali maitatuak. Zeu, eta zeu. Eta zeu. Eta zeu. Bat. Boeko oraindik ezin dute, bale, ez. Ezin baduzu, Ezin baduzu ezer. Beste behitxo bat.
Ui. Beste behitxo bat, ze polita. Arrosak hartuko ditut. Estak beste, tindagarri bezala erabil dezakegulako. Pare batekin zoeran ditut egia zena, gero ardiei koloreak emango dizkietalako, baina bueno. Momentuz. Hemen. Janaria. Zakaka dena hemen egitabil. Bai, jodera, zora ditut. Hostia. Bueno, bai, egia esan da, nik uste ja gaurko saio hau amaitutzat eman dezakegula. Pentsatzeren nahi naiz, portzerto ja, amaitu baino lehen. Cities Skylines-eko azkenengo saioa zuzenen egitea datorren astean, ziurazki, arratsalde batetan, ikusiko du zein arratsaldetan, zapat larun batean ezin dut, nirko liatan nabil, larun bat horretan, beraz, ziurazki, izango da, astean zahar lan egiteko egongo zarie, beraz, pentsatzen nahi ziurazki, barikoan geratuko nahiz nik ziurazki, beraz, imposible. Asteazken ostegunean edo, bale? Twitterretik botako dut informazio gehiago, ja zehaztutako danean, asteguruan zean pentsatuko dut, eta ja, zango dizuet ordu eta bar Twitterretik. Beraz, hori, guztuko izan baduzu saio hau, bagizu zain behar duzuen, eta besterik gabe, urrengo lagunok, agur!